Egurra S.A. dugu Toti Martinez de Lezea idazlearen azken eleberria. Gaur aurkeztu du Donostian, eta Bilbora heltzen den familia baten gorabeherak kontatzen ditu. Familiak argitaletxe bat jarriko du martxan, eta horrek senideen arteko liskarrak ere ekarriko ditu. Askotan pasatzen da, aitite, egiten dute negozioa. Gero seme alabak mantentzen dute eta bilobak, gazau. Eta hori da, historia, familia bat, kapotik dator Bilbora eta hor Bilbon hasi zen negozioa, eta negozio da argitaletxe bat. Argitaletxe hori oso garrantzitsua izango da, eta borroka familien artean nor geratzen da negozioarekin. Ze dakit nik negozioz ezer. Orduan, argitaletxe bat da. Argitaletxe bat izena da Egurra. Hau da familiaren abizena eta da argitaletxearen izena. Egurra S.A. Eta bada eskusa bat argitaletxei eta mundu literariori hitz egiteko. Gauz onak eta gauz txarrak. Martinez de Lezearentzat erronka bat izan da liburu hau ontzea. Izan ere, eleberri historikoetatik gaurkotasuna duen istorio batera egin du jauzia. Beltza, intriga, sexo, politikoa eta intriga laborala eta familiako intrigak ere bai. Konexioa noski Gerra Zibilarekin, lotura azken nobelatan oso askotan eman dena, eta hemen ere badago. Badaude enpresario tiburuiak, badaude merkatu estrategiak, korrupzio politikoa, hau ez da zientzia fikzioa, ez da. Relazio familiarteko erlazioak, sekretuak, familian gorde diren sekretuak,